Eskerrik asko gure artean egoteagatik, aurten ere, arrotzenen ikastaro bat emateagatik, eta elkarrizketa hau egitera etortzeagatik. Lehenengo galdera da, aurkeztu guzu zure burua. Norda Maider Oleaga, eta bai, pixkat, azure ibilbideari buruz konta guzu. Bueno, ba, zinemagilea naiz, eta nik uste, eta hemen egiten dudan ikastaro horrekin zikusia daka, zinemagilea naizela gauza, segurazki gauza askoren gatik, baina abietako bada esploratzea guztien edako. Esploratzea gai bat, esploratzea iria, esploratzea mundua, esploratzea emozioak, esploratzea, eta gauza berriak ikasten. Eta nik uste ba, horregatik nahizela, oza egiten dudana egiten dudala, baina ez dakatu zorgi izan. Zer egin dudan orain arte, ba, ditut batez ere bueno, ez denetarik, ze fikzioarekin oso goiz ezin nintzen ikase hasi nintzanean, baina gero baita ere diru aldetik, ba, errazagoa denez baita ere diru gutxiago normalean behar denez dokumentalak egiteko dokumentalekin hasi nintzen, eta baita ere fikziozko laburrekin. Eta egiteko batzuk egin ditut, eta gure daude bidean aurrera. Esploratzaile moduan, izan zaitezke, zakit, psikologoa, ikerlaria, zientzilaria, zergatik erabakitzen nuen zure hizkuntza ikusten zuen. Osa, izan zenun horrela txikitatikan bokazio bat, edo iritsi zen momentu bat nuen izan zenuen epifania bat, eta izan zenun hau da, nik egin nahi dudan. Ez dakit, oza, nik beti gogoratzen dudana eta oda beti kontatzen dudana, agian horra, agian aurrera gozerbait gehiago deskubrituko dut, baina nik txikitan, ba, zinema ikustenen batez ez telebistan, arratza gauetan, batzuetan, gurasoa jartzen zuten telebista eta pelikulak ikusten dituen, eta niretzako pelikula bat zan beste mundu batera irekitzen zitzaidan lehio bat. Eta baiten ditu nintzen, zinemarekin edo pelikulekin. Eta zera batean, karo, nabarmena ziren aktoreak eta nahi duen aktorea izan. Eta behin, aukeratu behar genuenean, edo universitatea, edo zure egingo dezun, ba, nien dengoen, nahi duen arte dramatikoa egin, gurasoei, bagara haietan zan, edo universitatea juntartzea, zera horrek etorgizan bat emango izu, eta bar, eta justo ba, izan ziren urte horietan, hasi zela ikusentzunezko karrera. Eta horren ezin nintzen horretan, eta hor bat. Baina dugu sekulako aktore zan. Bustakit. Baina hor bat, ba, ikusi nuen, a ber, segurazki ja amazazpirtekin banekien ez, baina hor pixkat jarri nintzen, ba, idazlearen paperean, zer ideiko klasean jasun dituen, baita ere zuzen dintzaiko ezpena. Eta hor bai, landu nuen gehiago irudimenezko mundu horien ba, sorkuntza ez, aire barruan. Eta erabaki nuen hori aurrera matea. Horri buruz, galetu nahi nintzun. Nola ikusten dituzu zine eskolak edo ikusentzun esko eskuntza Euskal Herri mailan? Ni bai, jo nintzen zinema eskolara. Osa, egin nuen lehenengo ikusentzun eskoak eta gero egin dituen probak sartzeko ekamera dela Madrugo zinema eskola. Eta, soriz, osartu nintzen, ze jende asko zegoen sartzeko. Eta horrezin nintzen zuzendaritza ikasten. Eta gero jaurtik atera eta egin dituen gero labi master, baina ez dutela zer ikusi dituen, bueno, beste gai batzoren guruan, ban feminismokoa eta bar, baina esan gehiago nire, bueno, ezagutza gehiago edo praktika gehiago ez dakita berazteko. Baina zinemarloan jazta gero usen zen praktika, zen nintzen gero ja lanean eta gauzak idazten eta pelikulak egiten, ez? Osa, nik uste gaur egun izugarrezko eskaintza dagoela. Osa, ni hasi nintzanean, bakarra zegoen euskak, ekan, eta tai, uste dut, eta olako Madrilen, hemen handoa ingoa zegoen, Larrotxena zen bat urte dara. Oita mazazpi. Ba, baita Larrotxena gau zen. Ego, ni ez nintzen Donostian bizi, orduan, bueno. Baina nik uste gaur egun eskola pillo daudela. Osa, pillo, aukera baduzu joteko eskola batera. Niretzako oso garrantzitsua da, osea, ja zinema egiteaz, osea, nahi badezu ja zinema egin, aukera pilo baituzula eta ondo dagoela, ez dut uste beharrezkoa denik eskola batera joatea zinema egiteko, baina oso ondo dago, eskola batetik pasatzea, osea, zu ikasten da, eta batez ere, zu bezalako pertsonekin topatzen zea, hori da garrantzitsuena, baina
Bai, osea, uste dut gaur aukera asko ditugula. Ez nahi badezu zinema egile izan, pasa zartezke laur, edo ez, edo ikasi dezakezu beste zerbait, eta gero zudurra sartu pizkat lane, osea, lan eginda, rodajetan da bar. Osea, modu asko daude, ediko mundu honetan aurrera egiteko, osea, zinema gintzen. Ba, erratzen diazu, gai honi buruzko irugarrek aldera, da zein da ikusentzunezko sorkuntzan trebatzeko modurik onena. Hau da, ikasketak, praktika, ikasketak gehi praktika, edo, bueno, baina gara entzun diazu. Ikasketak gehi praktika eta baitaren niretzako da bizitzarekiko esango nuke, gara gero pertsona mota asko de pelikulak dituztenak, ez baina niretzako garrantzua da munduarekiko kuriosia izatea. Eta ardura edo bai, munduarekiko ardura edo gizartearekiko ardura, edo baita ere irudiarekin, baita ere daude zinemagile asko gehiago jorratzutela irudiaren eta formaren gauzak, eta orduan hor beti dena delakoa, baina beti dago harridura bat, edo beti dago kuriosidade bat munduarekiko. Egon behar dela, zenbestekoa. Bai, zenbestela ez duzu gogorik ez erregiten. Hori behar da, osantzeko da, motorra, azken zinean, eta hori da lantzen dugun hemen, pixkat mundua edo kasu honetan intxaurrondo auzo edo guri hiria begiratzeko gelditzea eta begiratu eta entzun, ze askotan oso azkar goaz eta ez guri egiten. Bai, eta kuriositate hori piztu ez. Bai, bai. Zure filmografiaren artean, zein da egin duzun lanik, zure lanik kutunera, edo gogorrena, edo, baldin badago, igual denak dauzkazu, zain zein duzu aukeratu zure zeme alaben artean, ez zein dan gehien maite duzuna, baina inbehar dizu dan galera da. Bai, babaitu. Dago pelikula oso txiki bat, dago lan nire bineon, baina ez dago da oso, pues, da oso txikia eta oso ni egin nuen, nik egin nuen beste lagun batekin ekoizpena eta zaino egin zuen, eta egin nuen Bolivian, ditzen da Esperantza. Eta hori izan ni, nola, kamen egon nintzen zuzenaritzen, baina fikzioa, batez ere jorratzen zen gara egiten fikzioa, dokumentala esan jorratzen, eta nire nuen kamen egoela, inoiz be kamara bat hartu. Ez? Eta zuzendarian nintzelako, ez? Eta orduan, bueno, behin hortik atera eta erritatea egitzi izan, da orain abezundari bezala zegan egiten zuen hogeita irurtekin, ez? Orduan, bueno, hasi nintzen momentu batean kamara hartzen, eta hori izan zen nire lehenengo gauza nik kamara hartu nuela, eta enkuadratu nuela mundu, ez? Eta hor da Bolivian neska bati ditzen dela Esperantza, jubilen oinez kamara soinean, mendipunta batera eta aurkitu nuen, bueno, hor zen komunitate bat zegoen eta aurre egin nuen korto txiki bat. Eta oso austeroa da, oza, ditu ez dakitzen bat planu, eta baina horrekin ikasi nuen pilo bat filmatzen, eta batez ere gero, zen, karo, filmatzen irraitatea inzentzun igarria, hor zaudela, bus, pixkate ikusten eta enkuadratzen, baina gero honetorri nintzanea eta montatu nuen eta ikusi nituenean planoak, zaren, wow, oza, prozesu guztian asko ikasi nuen, eta zen horako potera dukasun kabara bat zen duzunean, eta beste bat, bati plano bat egiten diozunean, eta ze ardura hartu behar duzun horren inguruan, ez? Ez dakit, pilo bat ikasi nuen, eta hori da, hori zen dut, 6 minutu irautzen egoten du, eta asko maite du. Gizarro, inflexio puntua, ez? Bai. Teoria jakintetik, teoria hartzetik, praktika egitera. Bai. Bolivian, baina bai. Gero beste munduko beste hainbat herrialdetan ibilia zea, bai. Hori da zure kuriositatearen ondorioa edo Mexikotik bai. Ba, ez dakit. Bai, asko ibiltzen naiz mundutik, Bolivian hilabete bat egon nintzen, baina asko ibili naiz hortik. Mexikon 7 urte bizan nintzen eta hor ere pelikulak egin dituen, fikziozko film laburra, dokumental bat. Suposatzen dut baietz, edo baita ere, bueno, ez dakit denek gaztean hitzela eta nahi nuen beste ezagutu. Bai, beste realitate batzuk ezagutu, bai. Gero jaialdiekin ere, asko biat daietu duzu edo, bai. Asko biat jatzen da. Bai. Hori eskartzekoa da, hori gure lanaren opari bat. Claro. Orkestra dituzunean, eta batez ere hemengo pelikulak, osea, adibidez, Elvira, gogaitzen oposoa genuen, oso euskeraz dena, eta hemen filmatu eta dena, hori eramatea kanpora, eta ikustea besteen erreakzioak euskatik kanpo, ez? Euskatik kanpo. Hori ere oso... Igual, zut esagutzen euskeraz. Bai, oso berezia da hori. IMDB-en agertzen zara, Apokalipto eta La Pelota Baskan ibilitakoa bezala.
Konteguzu? Mel Gibson? Bai, ez que, claro, gauzasko dinitutu nahi, a ber. Lehenengo da la pelota baska niatean itzanean ekametik, nik ikasi nuen Koldo Zuazuarekin, eta berak ni Madrienengoela bukatuta ekam, deitu zidan, hemen egin bestelako la pelota baska, bon, egin genuen la pelota baska, eta erago egin. Eka, oso tari txikia ginen, eta ordona, ez nintzen dokumentazioa egiten, baina gero, egin ditu euskarazko elkarrizketak, eta gero elkarrizketa muntai prozesuan, oza, postulitze prozesuan egon nintzen, ba, pixkate muntatzen dire nik egindako elkarrizketa. Osa, iaia prozesu guztian zehar egon nintzen, eta oso, gainera 26 urte ukita, Julio Medenekin, garaia, oza, Julio Medenekin. Eta ze pelikula, bai, eta ze ondoriak izan zituen. Bai, oso esperientzia berezia, bai, asko ikasi nuen, eta oso... Eta gero urte, jo nintzen, Mexikora, eta Mexikon, bueno, banere lan egin nuen zinema munduan, eta, pues bueno, ba, egin nuen lan apokaliptoan. Nola egiten zera? Pues jendea zagututa, eta bueno, han deitzen nintzen, deitzen dela PA, dela produksion asistan, baina izan, oza, nire taldea zegoen zuzendaritza, oza, bai, zuzendariekin, zuzendaritza laguntzaien taldean. Eta egon nintzen oso luzea izan zen rodajea, eta oso buf, bukatu nuen oso nekatu, eta orduan batez ere jo nintzen rodajetik, oza, ez ez dakitzen batia, bete, zazpila, bete. Iruditu zitzaidan oso esperientzia polita, eta baina den luza momentu bat, oza, nintzen nago hemen egiten, oza, ja ikasi, eta ikasi barrekoa, eta orduan egon nintzen, apokaliptiku zidoten entzako, ba, egon nintzen batez ere lehenengo partean, oianean daudenean, oianako parte guztian rodajea guzti horretan. Zinema ikusi, bai. Ondo dago filma. Gero ni, osea, pasa ziren urteak ikusi arte berriz, ez? Esango, uf, apokalipto, baina ondo dago, osea, da persekuzioa, tantsioa daka. Eta gustora ikusi nuen, zen olako tama, osea, olako Hollywoodeko pelikula batean, kru izugarrezko handia, bosten pertsona ginen, gero ja irira, osea, pelikula horretan gero dago pelikula esatean bi bat, hiri batean, hiri maila batean gertatzen dena, eta hori ziren milaka pertsona, ez? Baina nik ekaz, ni egon nintzenean, ez da egitik gurean daurean, pertsona, eta ikustu zu nola egiten da olako horrelako tamaina duen pelikula bat, asko ikasten da, egia zen. Asko ikasten da. Imaginatzen dut. Bai. Osa, gero ba, hor oianaren herriat zaude, eta zure beldurrak dituzu, ez? Eh? Abertzea gertu eta gertu. Ja, bai, zaude, beste, larregun pertsona. Bai, bueno, ez, ni askotan guten nintzen, osa, bidetik, baina bakarrik, osa, beizkan deitzen dena edo, zegoelako punta batean, eta rodajea, han, eta askotan bakarrik jitzi behar nintzen, eta ufa! Bai. Bai, beste galdera rekurrente bat. Bai. Nola ikusten duzu Euskal Herriko ikusentzunezko panorama? Ez ni askotan zinemara noanean, Gasteizen, kriston tristu hartzen dez, ez dago, ia utzi dago. Osa, pasaren astean ikusi nuen los destellos Gasteizen, eta goinen 20 pertsona, eta gara gazte burua zan. Aitzitik jo nintzen larun batean, Almodobarra nahi ikustea, kara Almodobar da, ia, eta tura bat, sarre, osak, areto ahi, ahi, abete ditzagoa, nes? Bueno. Baina normalean ez da oikoa, nahiko utzik da ben sarak, ez? Eta normalean gu bezalako zuzendariek egiten ditugu pelikulak zinemetarako. Ez du pentsatzen pantalla txikia. Ze, oso, osan, kuadregari oso garantzia ematen dio, ez? Eta orduan hor, nik uste dut gogoeta bat egin behar dugula. Ez dakitzen da, eta hor dago, ez? Beti dago hor espada nukuz hori, edo mehatxu hori, zinemak bukatu egin du direla. Nik zentzazio bakat, edo, edo, nahi du, agian nahi, da, nahi dudana pentsatu, aretoak ez dela bukatuko. Ze bete gongo da, jendea gustatzen zara, espero dut, agian, oitura hori bermatu behar da gazten ganez, baina gura hori, zez, oso ezberdina da esperientzia, zara batean, ez bakarrik pantai handia baita ere, sose, oza, jendea artean zaudelako, oza, beste ez. Orduan betzen eta agian, ez torkizunean egongo dela leku bat, pues, pelikula agian ez guztintzat, baina batzuentzako, pelikula batzuentzako, espazio hori ez. Baina, klaro, errealitatea da beste bat. Etxean ikuste ditugu gauzak eta etxean, arazoa, niretzako ez dain beste, bai, baita ere, niretzako pantai handia ez dakaz erikusik telebistarekin, ez da telebistarra doiak izan, eta areto bat ez dakaz erikusirik zure zukaldea edo zure etxeko zararekin. Baina niretzako hor erronka da, arreta. Arreta, eta da, gure gizartearen erronka. Ba, dut, pelikulak ni, etxean ezin ditu dara ikusi. Ba. Behar dut, areto itxi batean egon, eta behartuta, matxo bai. Artean, zekero eskertzen duzu. Bai. Baina ni, adibidez, hori, puntu de vista betzelako jaialdiak, bai. Zua, adibidez, ni askotan, horrego pelikulak, nahiz eta aukera izan, zaila dira ikusteko bai. Pelikulak etxean,
nahiz eta ikuera esan, arreta galtzen. Bai, bai. Gari izan nahiz, kapaza, egoteko, ordu bete horreta erdi, baina no kontemplatibo horrelakoak ikusten, ez? Eta jaialdi horretan berriz, Iruñan, joe, eskertzen zenuen aukera hori, ez? Joa, eto daten nago, ja, baina, mentalizatuta, hau ikusiko dut gara. Eta da, beharrezkoa. Bai, bai, atxilo zaude, bai. Eta hor egon behartzera, eta hor mantendu. Bai. Baina ezken nire... Atera izan, nahi zuen, bai, hombre, atera zaitezke, hori beti da, aukera beti da. Bai, bai. Telefona arte batzen ez uzun bitartean, baina, bai. Claro, es que gainera da niretzako eta garrantzitsua da zen niretzako ez da bakarrik zinemaren pantailen movida bat, bai, baita ere badela, baina da gizartearen arazo bat da eta dena. Gizartearen ala. Eta gainera, es que ez dakit argi daukagun orokorrean danok arreta dela orain saltzen duguna. O sea, hori nahi dute. Netflix beste, o sea, denek nahi dute gure arreta erosi. Eta zu horren jabe zara. Eta saltzen duzu edon hori. Bai, edo claro, dozerri. Baina, baina, gero zeta diago, entura daukagu, iruzun segunduro plano aldaketa bai. Behar dugu, miniklipa, hori, YouTubeko shorts, edo TikTokeko bideoak, minutu batekoak, minutu bat baino gehiago aldi badira, hori YouTube egiten du. Bai. Minutu bat baino gehiago egiten badu, ja, ez da, shorts, sartzen, ja, da, bai. Busemetri bat. Bai. Bai. Eta ez hori bakarrik, gu hemen larrotxoen ikusten dugu, batez ere ikasle gazteekin, beraien enkuadrea, askoz motzagoak dira, ez dute airea guzten, eta ba, horri bueltak ematen, eta gero zeta gazteago, klaustrofobikoagoak, planoak. Eta uste dut dela, pantalla txikietan eta euskarri txikietan ikusten dituztelako, konsumitzen dutelako ikusentzun eskoak, eta gau, pantalla horietan, pantalla txiki horietan, enkuadreak izan behar dira laburrago, etxiagoak, ez bestela. Laure ez dara bizuz ikusten hortik handik etortzen, horrelako mugikor batean, ez? Ba, behitu, eta gainera niri, oza, etorri zaitu orain esperantzaren nahi potu duan kortua burura, senior, buelta asko manion noiz jarriko nuen eskaren plano motz bat. Zizke da, oza, plano motz bat, lehenengo plano bat aurpegi batena dakar nintzako kriston ardura, osea, ez da, eta gaur egun da, dola denbora guztia gani garen hori ikusten, eh? Hori da. Eta gure burua horrela saltzen ere, ez dakit, osea, niretzako oso garrantzua da, batez be, pertsona bezala eta gizarte bezala, arazo asko ekartzen dituelako arretaren kontua. Bai, estres, ansiedade, eta orduan niretzako, kasi-kasi zango nizuke, ba, ez dakit, eskolan, landu behar dugula, espero dut, hemendik aurrera, momenturen baten, ez dakit, yoga, meditazioa, edo beste praktiketan, arreta jartzea, arretan, osea, denbora ematea gauza bateri begira, eta zen niretzako arazo bat dugu, oso handia gainera. Aspertzearen garrantzia, ez? Bai, bai, eta gainera munduaren esperientzia aldatu da. Osa, imaginatu lehen, ez? Osa, lehen, bazen klase batean, Lumierre nahiak lehen da biziz jarri zutenean trena, ez? Eta jende guztia trena pantailetik ateratzen zela pertzen zutela. Imaginatu pertsona horiek, bertze garren mendearen bukaeran, ez zutela inoiz, mugimenduan ikusi irudi bat. Eta egun urtetan, non gauden, ez? Zer nolako pertsona, osa, nola zer zuntasuna dagoen, emeritze garren mendeko pertsona, osa, gure aitona monen begira dara eta gurea, eh? Oso fuertea da hori, eta niretzako kalder, gure kalderako. Baitaren nire kasuan ez dakit adina izango dedo, berretan eta urte gehiago egin, gero eta apresatzen dudala gehiago, lasai egotearena, motelki joatearena, estresa, nik uste dela gure osasunerako gauzarik kaltegarriena. Osa, ez dago beste zer. Kaltegarria den, kaltegarriena, osea, kaltegarri gehiago da, osea, hori da txarrena nintzako, estresean bizitza, hor dut, klaro, horregatik dino, arazo bat duko golako, ze osasun arazo bat da nintzako. Ez da, bakarrik begira da kontu bat, sinema kontu bat, da, osasun arazo bat. Ze holko emako zen nioke ikusen zuezko edetan, zuezko mundu honetan, hasi nahi duen ikasle bat? Lehenengo ateratzen zaidana da pelikulak ikustea, zinema historiaren pelikulak. Gaur egun pelikula oso nahi dugu, baina nik historian zehar jat dana egin da dago.
dana egiteke baita ere, baina pelikula es, osea, zinema historia oso oso barroa da eta gauza asko ikusi behar dira eta hori, osea, antzitari gabe. Eta den ikusi behar. Eta den ikusi behar, baina pelikulak ikusi. Eta gero niretzako da hori, osea, lehen esan dudana, ez? Ba, harridura edo kuriosia pizten dizun horren inguruan, ez utzi hori pasatzen, ha? Horrek atentza baten izergaitik, guazen horren atzetik, ez? Aber, tira hortik, eta agian idatzi, edo agian enkuadratu. Ez, agian, prozesu batzuk dira gide baten bitaz, ez betze bat beste batzuk ez. Baina jarraitu jozu zure instinto horri, kuriosia daukazu, gai baten inguruan, irudi baten inguruan, ez? Baina pelikulak ikusi eta harridurari kaso egin edo bai, mundu harretaz begiratu. Eta ez, zenteste estresatu. Ez, zenteste estresatu, hori da.